Bide handiak zailtasun izpirik ez du, baina ez da hautatu behar. Amodio eta gorrototik aska zaitez. Orduan, agertuko baitzaizu bidea bere argitasun betean. Duzaz, beranto eratu naiz. Haspiturak katestatu Marcel, gaixo hura ez bezala. Hara, ene gaurko ipuina, literatura tradizio finko, ohoretsu eta unibertsalean kokatzen dudala, perpaus soil baten bidez. Beraz, luzaz oberatu naiz, berant diot. Ez asolak ere azain batetan, bilkuraz bilkurak gauak basaturik, batez ere ezezko jardespenen ahozkatzen ez dakidarako. Goizeko edozein tenoretan, non nahitik itxultzean, eta aldi oroz egiaztatzen zen gaznaren mirakulu. Bilkuran zehar irudiz lasai jardukitzearen saria bidezen, kristauentzat erstura eta dolore frankoren lehia zerua zen manera simple eta errebesean. Itxaropen bat, muga hel eta gaindi ezina, lehia zaindua. Pentsatzen berean, berregituratze ideologikoak aktibaraziz bihotza uzkail zezakena. Horize gogorea, sakoneko egoera baten erakusle propioa. Normalean, irakurle, zuhaurk frogatu ahal izan duzunez, bask hitzaren ahoskatzeak bi ondorio baditu. Lehena, irriño trufaria, gorakoia, lurra larruari sobera lotua daukenaren ahalkearen ikurra. Bigarrena aldiz, haserre gorria, minoritate, beti kanpotik etorria, ekilde baten bekaizkeria. Ez zuen jagoitik balio teoria politikoak itxumandoka horrastatzeak. Gaznari gabe genbiltzan egun eta gauetan, euskaldunak galduak ginen purki. Doloreak jasaten ikasia ginen, panpos esateko bezala euskaldun jarduteko isili sufritu behar baitzen baiki.